Klase amaieran motxilak hartu eta guazen aldatzera. Jantzi dugu txandala, lotu zapatilak, zelaian batu gara, neskata mutilak. Jarduera berri bat dugu gaurko honetan, irrikan gaude denok hasteko olgetan. Hasi kirolean, modurik onenean, esan biziki. Joku berri honekin gabiltza gozatzen, da kirolaren funtsak egoki finkatzen. Ari gara ikasten, ari gara gozatzen, guraso eta entrenatzaile poziko animatzen. Zatozu ere lagun, bai noski animatu, gozatuko duzu ta kirola maitatu. Hasi kirolean, modurik onenean, esan biziki. Hasi kirolean, modurik onenean, esan biziki. Animatu zaitez!